Navasatik gatoz eta estropadak ikustea. Gaur oso interesgarrik egongo jala eta goiz toki jartzea. Joan gatoz, eta mutila sartu dut dianez, neske animatzea gatoz bat ez ere. Gaurko papera nik uste itxasuakin bai badakatela aukikazeo zerriteko, baina horreko astekoa ikusita batek dakit zerratuko doan ez, baina ere gure ekipoa animatzea etorri geha eta berotasuna ematea gintzat. Gu Zumaiarra geha, Zumaiti gatoz eta gaur espero deu neskak irabaziko dela. Mutilak ez sartu aziken, neskak. Zui baikatikan gatoz, horretatikan, eta neskei animatzea etorri geha. Bigarren nahi joazte espero egu 10 segundu zieratzen. 10 segundu zieratzen, alda, apa baika! Arraunlariak irteten dira gogo bizi zindarean, giroa piztu zurgulen irlan portuan alde zarrean. Rampara iritsietara zen bazaleta lagun. Gu hemen Donostikoak geha, eta gu Donostiarrak gaude. Eta, gure mutilak panorama erresa, irabazteko aukera gutxi. Baina, hemen gaude animatzen dira. Etorri naiz, nahi delako horiek irabaztea, horiek animatzea. Eta ez dakit irabaziko du, 6 segunduko desventajakin dago, baina, animatuko dugu, adri irabazteko. Euskizetik gatoz, kaiku animatzera eta espero dugu kaikuk irabaztea. Gu Sanperotik gatoz, Sanpero animatzera eta espero dugu tanga irabaztea. Gero bigarren tandan hola hondiak egongo dira eta orduan aprobetxatuko dugu. Egualditzarra dator. Onjartetik etorri gara, gure talde animatzera eta gaude eguna, suposatzen dugu ez dara onjartuko jende asko gaur, denez onjarro 1008 eta hori jai. Baina, etorri gara, animatzera dugunekin eta berretxera ematen dugun bandera. Iritsietara zen bazaleta lagun, bandera bakarrak astintzen du baina, terreno gara txapeldun.